zuzenduta dago. Kezkatuta zaude. Ohartzen zara ikasleek geroz eta gutxiago darabiltela euskera komunikatzeko. Eta ohartzen zara erabiltzen duten euskera maila eskasikoa dela. Ohartzen zara haien artean euskal identitatea eta nazio kontzientzia urtez urte eta etengabe ahultzen doala. Ohartzen zara euskal kulturaren transmisioan emandako etena izugarria dela. Ohartzen zara ikaslei etzaiela esaten gure herria menderatua dela. Gure herriak ez duela inoiz amore eman, eta frantsesa eta espainola inposatutako hizkuntzak direla. Eta bar, eta bar. Eta ohartzen zara, ere bai, zoritxarrez, irakasle askok, batez ere belaunaldi berriek, errealitate hau naturaltzat jotzen dutela. Eta era berean normalizatu egiten dutela. Eta kezkatuta zaude. Badakizu, estatuak euren interesen arabera diseinatzen dutela hezkuntza sistema. Badakizu gurean, Frantziak eta Espainiak betetzen dutela lan hori. Beraz ondorioz, badakizu, Euskal Herriak ez duela hezkuntza sistema propiorik. Badakizu, eskolarizazioa menperatzaileentzat asimilazio tresna bat dela. Eta badakizu, irakasleok, bertan, eragile zuzena garela, eta neurri batean gure lanak erantzule bihurtzen gaituela. Badakizu, eskaintzen den hezkuntza herri libre batean biziko bagina bezala eskaintzen dela, eta kezkatuta zaude. Nazio ikuspegia duen hezkuntza nahi dugu, gure kulturan oinarritua, euskal nortasuna lantzen duena, euskaldun osoak sortzen dituena. Eta dugun egoeran honen aurrean zer egin? Hasteko, kezkatuta gauden irakasleak elkartu eta antolatu. Norbera bere kabuz eta bere esparruan bakarka lan egin beharrean elkartu. Euskal Herri osoko hezkuntza erresistentzia sarea sortu beharko genuke. Taldean lan eginez egin diezaiokegulako aurre egoera honi. Gure egiturak eta instituzio propioak izan arte, baliabideak eta bitartekoak sortu beharko ditugu. Gure nahi dugun hezkuntza osatzen joateko. Horretarako, ahalik eta sarerik indartsuena osatu beharko dugu. Prest zaude sare honi zure eskua luzatzeko?